Leixuri Arrizabalaga Arruzanaz, Gatikako alkatea eta Gatikako udalak izena emon dau Euskaraldian. Euskara niretzako da nire familiek, nire arbasoak itxiduztean erregalutxu bet, gauze polit bet, eta modu berean bere bai eskubide bat da niretzako euskara. Euskararen erabilera beruntza egin dago Gatikan. Komodidadeagatik gehien bat, konpromesu handia da. Azken finean euskara hizkuntza gitxitua da eta erderak indar handi edeko gure inguruen, orduan erderak eitea errastasun gehiauteko, ez danadeko zu eskurau eta ederrezau. Orduan, komodak eitzen gare eta konpromiso hori sendoki beharrean, pasiltan horretara joaten gara. Egia esan da, nik uste dut erakargarri edala guk euk ez dugulako jakin zer dan euskerea, zelako altzorra dan, zelako tesoroa dan, kanpotik etorri direzen arte, linguistikan adituak eta bar, guri esaten gure hizkuntza ze espeziala dan, eta zelako berezitasuna teko zan. Nik espero dut euskeraz entzutea Gatiken urte askotan zehar. Etorkizunean Gatikako gehiengo handi batek euskara erabiltea bere egunerokotasunean, bai familia artean, bai lagunen artean, bai administrazioagaz, edo zein tokitan.